taldea podiuma ia bete du, baina garaipena eskapatu egin zaizue. Oso ondo zaudete, eta zu ere oso ondo zaude, beste egunean bigarren astiro izan zinen, eta gaur laugarren pedalkada ona Euskaldun Txapelketan. Bai, egia esan da, uste dut ondo hasi dudala denboraldia ez. Taldeak beti bezala ikaragarrizko lana egin du gaur. Iñaki Trujillo garaipena lortu du, baina guk bigarren, hirugarren eta laugarren postua lortu du eta pozik egoteko moduka izan da. Amorro ematen du batzutan, hainbeste postuan lortzea, 2-4, baina garaipena eskapatzea. Nola izan dira azkeneko kilometroiek? Supongo saiatu zarete bata bestearen atzetikan. Bai, hori da. Lasterketa osoan zer badakigu nola den hemen, ez? Erasora korritzen dugu eta, tropelak gutxinaka txikiten joan da eta azkeneko maldan 6 edo 7 txirrindulari joan gara eta Trujillok berakadan atun abierta jaitzi du, nik saiatu naiz bere atzean egitea, baina ez da oso azkar jaitzi du eta helmugan amorro handia, baina pozik egin dako lanakin. Afizionatu mailan tokatzen da berriz ere jaisten ikastea da? Bai, argi dago afizionatu mailan oso azkar jaisten dela, baina oso polita da afizionatu maila. Supongo urrengo Euskaldun Txapelketan ere ikusiko zaitugula, hemen izango zaitugula, egurra ematen, denboraldia osoan zehar, ez? Bai, denboraldia oso luzea da, taldeak gogokin hasi da, uste dut ondo gaudela eta ea zer joaten den denboraldia. Zorionak. Eskerrik asko.